Kaixo lagunok! Gaur funtsezko lana egingo dizuegu. Gu Soni eta Leire gara. Materialak dira. Glutak, Boligrafoa, bi molde, uraizea, goma eba koloretakoa, arkatza eta borragoma, eta instrukzioa. Eta gomitza. lehenengo, marroiarekin jartzen dugu plantilla eta errepastatzen dugu boligrafoarekin. Egin poliki zeren bestela, egiten baduzu oso azkar, gaizki geldituko da. Horrelako 6 egin behar dituzue. Gero, ilea egiten duzue. Hemen jartzen duzue. Eta glutakarekin itxatu. Bestela oso finak dira. Eta gara maztu. Egiteko kamiseta bat jarri behar dugu. Beste molde bat nahi duzun kolorearen gainean. Errepasatu boligrafoarekin eta moztu. Gero beste detalle batzuk aldizkiozue jarri. Nola begiak, ahoa eta nahi duzuten gometxak, gu jarri diogu partxe bat eta trenza bukatzen dezunean goma bat jarri. Eta horrela geratuko zaizu. Kaixo lagunok, gu Pablo eta Telmo gara, eta gaur elurretako aldapa egingo dugu. Erabilitu dugun materialak dira kartulina urdin bat, artilla txuria eta nahi duzun kolorezko paper bat. Zeloa, goraizeak, aldizkaria eta grapadura. Eta horrela gelditu zaigu. Lehenengo egin duguna izan da kartulina moztea. Bale, jarraitu. Eta gero aldizkariekin hemen barruan sartu dugu. Gero paperarekin tapatu dugu eta gero grapadorarekin itxatzi dugu. Eta gero ariarekin hemendik dena zeloarekin pegatu dugu.